Bostaren mailako neska mutilak gara. Ni Raula eta prototipiko dituak dugu nola aurreztu lantokian. Lan egitea ez da doan izatea. Baieztapen bitxia izan daitezke. Hala da. Eta guztiak batuz gero aurrekontuan tesoreak sortzeko harina kopura ateratzen da. Garraio guztiak murriztu. Enpresetzetik urrun badago inguru hartan lan egiten duten bizilagunekin badira horretarako gune bereziak ibilbide bera egiten behar duen jendea. Gastu txikiak kendu. Ohikoa izan da goiz erdian atsedenaldi bat egitea. Ordu erdi inguruko aurreztu nahi izan ez gero ohitura hori gutxi eta lakinako kapea hartzea da. Aukera bat erdi presioan ateratzen da. Etxean gozatzeko gainea aukera ematen du aukeratu norbaitek. Bazkaria lantokia eraman. Leku askotan hozkailu eta mikrobi labeak jarri dituzte. Prezio berriz menu osoaren erdian 5 eta 6 euro artean. Urtebetetxe despedida eta ospakizunetako gastuak murriztu. Lankide batek urteak egiten dituenean edo beste lantokien batera doanean ohikoa izaten da opariaren. Aukera bat zerbaitek eskuz egitea. Etxean gozatu. Lanegunetan lehentxeago jaiki eta gozari etxean eginda joan gaitezke. Lanera. Ez erabili taxia, oso maiz gastu handi baitaka ongi antolatuz, gero ez dugu izan horren behar. Ez da une oroz kafeterioan banan lanera sartu aurretik eta atera ondoren atsedena. Norbaitekin kontu kontari aditu nahi badu bestean edonon jardun dezakegu edo atsedenaldian pasetxoa bat animanez egin dezakegu. Eta hau da